Zuztarretatik oinez, Galdakao, Mozoioa eta Kukua, Bekea, Lekue, Usansolo, Labeaga. Galdakaoko zuztarrak arean hobeto ezagutzeko, bazterrik bazter ibiltea dugu onena. Baserri giroa galdu ez dan lekuetatik, udabarrian kukuak kantetan dauan larreetatik eta mozoioak erantzuten deutzan ulu hotzetatik. Ibilbide biribila egingo dugu ganera. Bekean hasi eta Bekean amaitu. Baso Zabal, Arteta, Isasi, Lekue, Usansolo eta Labeaga igaro ostean. Herririk txarrena, adiskiderik ez dagoena ei da. Baina Bekea, auzo adiskidetsua eta baketsua dugu. Hemen ondino lehenaren oihartzuna entzuten da, orainetik gerora bidean. Erdigunean dagoz, ermitea, eskolea eta frontoia. Bertan egoan tabernea be. Inguruan, baserri etxeak, danak soloz eta landalarrez inguratuta. Lehen etxeok izenetik ezagutzen ziran. Amone, Etxebarri, Erdiko Etxe, Goiko Etxe, Kukuzarre, Bekelarre, Asentzio, Puente la Torre. Baina sarri beste izenen bat be hartzen eben. Nire etxeari ekaiteten dotzien errementeroena. Nire aitit esan, hemen errementero eta eukiuen, ba hori erremientak, trenbidea eta egiteko, erremintak, zorroztuten eta horrela, ba, diru apur bet egin eban eta gero etxe barri egin zuen. Eta hara ezkondu zen gero nire ama, da ni han jaioa naz. Hemen amone, baina etxeari gehitu totzien errementeruena. Ermitea, kanpo eta barru dottore konponduta, arboladui barruan dago, gerizpe ederrean eta landazelai txukunaren erdian. Leku ezin hobea, Asentzioren hurrengo domekan ospakizuna egiteko. Asentzio jaiak ospe eta entzute handikoak izan dira. Ba hori beteta zan Bilboko jenteagaz dana, bazkarigaz etortzen ziren egun guztireko. Da gu errongoko gunean eskolatik, ba ber zeu zer galdu da derue bile. Eta fama handi euki guen Bekeako jaiak? Zer egoten zan? Ba erromerie, eta ba, horrik, karameleruek edo horrik, ez dakizu egiten duzenak, <laughs> txistuek eta karameloak eta holako gauzak. Eta besterik ez ebez da mesia, baina jenteak, da erromerie be bai? Bandea beti. Gu bandea joteuen hor, bedarra dauen lekuen, on beskarik dauzen lekuen, da gu egoten ginen, ba, partiturak eukiten, borrokan bat abestiagaz. <laughs> Partitura eukiteko, ikusteko, ba, bueno, musikuekaz, da guri, hori izan zan. Eta gero dinotzut, ba, zeu zer emoten badotzuen, edo txistu erosi, edo karameloak, ze egote zan, beteri karamelerakaz. Hori ja da guztie. Gaur egun be, Asentzioak bizibarrituta dagoz, lehen minak eraginda edo. Txoriak beti argira egiten dauan antzera, bekeatarrek be, egun horretan, bekearako joerea daukie, beste edonon bizi arren. Hortxe alkartzen dira inguruetako mozoilo, kuku, poxpolin, buztanikara eta txepetx guztiak. Izan be, lagun zaharrak agurtzeko eta barriak egiteko unea da. Egun pasa ederra egiten da. Goizean, mesea eta hutsik egin barik Andramari taldeko dantzariak eta Galdakaoko bandea. Ostean, lagunarteko bazkaria, bertsolariak, erromeria. Ai, astegun guztiak balira jai. Ibilian, ibilian, Abusurako bidean, labaderoaren ondotik, Bekealarra eta Basozabalerantz joango gara. Auzune hau iraganean errotuta dago. Arro-arro joko dau baserritarrak bere arrokeriatsua txarrizain diharduen artean. Ardiak ditut ehunka, 12 ahuntz jauzika, 6 betroin azkar, seiak esnedun, lapinez 11, ogiz betea dut arka, sotoak arno badauka. Ene bihotzak jainko jaunari eskerrak diozka. Hemendik aurrera, oinezkoen pistatik jarraituko dugu. Ordeina eta Artetarantza. Zolo eta hortuak izango ditugu bidelagun, lehenagoko baserrien ondoan etxe barriak dirala. Hementxe dago San Anton baselizea. Sant Antoi Txikerra esaten jakon ermita hau barria da. Izan be, beste bat zegoan gorago. Baina Explosivos Rio Tinto enpreseak basolur guzti honei bereganatu orduan, ermitea eta baserri batzuk be bere jaubetza barruan hartu ebazan. Horrein ordeaz, orain ezagutzen dugun hau eraiki eben 1977an. Jaieguna berez urtarrilaren 18an da, baina aspaldian uztailaren bigarren asteburura ekarrita dago ospakizuna. Mendibidetik joko dugu barriro, Isasira joateko. Berbaz, Isisi esaten jako. Izena, Isasi goiko torretxeak emoten deutso. Gaur, horma zaharrak dariola daukazan torretxe hau Bizkaiko ederrenetarikoa izan zan. Hor aurrean, leku ebaso errekeagaz bat egingo dugu. Hemendik aurrera, paseo ederra dago Lekue basoko presaraino. Alpertuta egon ezkero, autoz be egin daiteke. Presea, gerra aurretsuan egin zan, 1934-35 inguruan. Gaur egun, mahaiak eta erretegiak dagoz bertan ganera. Baina han famaduena, iturria da. Zuzurosa edo esaten dutziena. Jente asko joate zan arpegie garbitan da garuek kentzean dauzela eta ez dainik. Egi basan. Bai, dedakera nola narrutze ustela utzine, terriblea. Lekue baso errekea eskumatara daukagula, Lekuera helduko gara. Aurre-aurrean daukagu eder eta itzaltzu, Lekueko torrea eta Lekueko errotea. Hona etorten izan dira Galdakao eta Bediako baserritarrak artoa eoten. Izan be, ogirik ez danean, ona da artoa, eta txarrena, labea bai, baina urunik ez. 16. mendeko torretxea ikusgarria da benetan. Bere harlanduzko ate eta leiho bikoitz ederrekin, alboan arzurubia dabela. Torre garaia moztuta dauka, eta haren lekuan zurezko kamara ederra. Galdakao antzinatean, bide guztien bidegurutzea zan eta, bai ba, ondo jagon beharreko lekua. Batez be, Bermeotik Gaztelarako salgaien joan-etorriak zaintzeko, eta sasoi baten, Malmasingo gotorlekua saihesteko. Torretxe honi, holakoetan ohi danez, moroetxea esan izan jako. Bien bitartean doa Lekue baso errekea. Horregaitik, moroetxea lurrez Galdakao da eta errotea ostera Bedia. Lekuetik aurrera, trenbideganetik doan zubitik pasauko gara Usansolora heltzeko. Usansolo bakizu esan gure duen? Bueno, Usansolok esan gure du base, Usan solo. Huerta de Sabandijas. Sabandija bakizu zer da, Usan da. Usan da bakizu zer da. Hori lehen hau, oin sangritu, zeu pintxo bat, una hau biti zan hemen, zi, odola atateko, usan, usanak. Uste zola, zela, hola, barean tipoko zebatzu dire, eh? Bite zian, da, txupu egiteko odola, zururekin barik, txupu, aceite zian. Hor dire usanak. Da, no, zan zoloan bat, zan zolo, no, zan zoloa, zoloa, arloan bat, beti horrik agertzen zian. Da, no, usan, usan zolo, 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 usan zolo. Da guk zer genuen hemen baserri be ikutzen zen zolo guztiek, ba, baduzue, beko zolo, goiko zolo, erdiko zolo, ja, hor dator izen hori usan zolo, be, hola, nik entzute hola dekote. 20. mende azkenetan izandako industrializazioak itzelean hasi eta goitik behera aldatu eban Usansolo. Berez behar Usansolokoa, baina orain ez da ia lehengo lorratzik agiri. Hunkinan, Uikinen, torrea egon izan lehenago, eta orduko baserrietatik txapelena baino ez da geratzen. Gaur egun polito konpondu eta kulturetxe bihurtuta dagoana. San Andres ermitea egondako lekuan, eleiza barria dago orain. Ondoan, eskola zaharrak eta frontoia. Usansolo, Nortasun sendoko izaeraren jaube da, eta horrek burujaubetasunaren bidean jarri ditu. Txapelenaren ondotik, Labeagarantza jota, Ibaizabalen ganetik pasauko gara, ospitalerako bidean. Baina zorionez, ez goaz ospitalera saminak jota, atseginak zirikatuta baino. Halan be, horixe da gizakiaren ibilbide guztiak azkentzera doazen bizilekua. Laminarrietako sorginak adur oneko izango al jakuz. Nahita gure ibilbidean sartu ez, hortxe aurrean dago Urgoiti, lehen oilarraren irudia egoanez Gailo be esaten jakona. Urgoitin jauregia eta errotea egozan. Zerratokia eta barberia be bai, harik eta Bilbao-Behobia autopistea egin arte. Jauregia bota beharrean, harririk harri dana askatu eta gorde egin eben. Gaur egun, hor egon zanaren irudiko jauregia berreginda dago Mungiako Laukariz auzoan, Urgoiti Hotela. Guk bidegorritik Puente la Torrera joko dugu. Hau da, Ibaizabal igaroteko zubira. Barriztauta dagoanetik, oinezkoentzat bakarrik da, baina aldi baten, bekeatik urteteko zubi bakarra zan. Badakizue zer egiten zan bertan? Puente la Torreko zugien jurtze bat egon zan, zerean urtenekeran, labearan urtetan duen lekuen, han egon zan, elixen, osea, zugien ganean jurutze bat egon zan. Da, ak urtzea desaparezio egin da, Uriolak eta zeak eta edo oso bazain desaparezio egin da. Da, ak jurtzea egin zan, lehen hau bekeak, ez egun eukin zugie abusutik zugirik izan egon. Da orduen, gorpuek hilten zizenak, urten ziten zer izan Torrezabaleti, da Labeatik ekartzen zizan, ona Elizaldera zerera. Da, han kurtzea neurrean, gelditen zan, de responso bat errezetan zan. Orduan, ibaia estuagoa zan, eta ubidearen eta soloen artean errekamunak egozan. Hara joaten ziran alderdi honetako etxeko andraak erropea garbitzen, eta umeek presea dagoan lekuan ikasten eben uger. Denporea emoteko, peskan be ibilten ziran. Loinak, barboak eta aingirak hartzen ebezan, esparbelagaz, kangrejoak be bai. Puente la Torren baserri eder bi dagoz orain, aurrez aurre, lehengo trenbidearen alde banatan. Euretako bati eutzala egoan lehen palazioa, bi kotxen antzean. Ondino be, han agiri dira hormatzarrak eta ateburuan eukan harri berezia. Amezetako paraje ederra dugu hau, erreka bazterrean, baina zoritxarrak be erpekada latza emon eban 1983ko urioletan. Urak bere bidetik urten da, Puente la Torre inguruan egozan 6 etxe bizitza eroan ebazan aurretik. Labeaga eta Bekea lotzen ditu zubiak, eta esakereak dinoanez, Labea eta Bekea beti bakea. Amone baserria egoan paretik egingo dugu aurrera. Gaur egun ez dago, abiadura handiko trena egiteko bota eben da. Izan be, azpiegitura horrek errekeak berak baino ziztada larriagoa emon dau inguruko lurretan. Ibilbidea hasi dugun auzo berean amaituko dugu, Bekean. Ibiltari asko izango ditugu lagun hemendik, edozein egun eta ordutan. Gu, ostera, gure zuztarretan zehar joan etorria eginda gatoz, txori txarrak saihestuz txori onaren eskutik.